Egun hauetan, 25 urte bete dira, espetxe politika kriminala ezagorritu duen sakabanaketa politikoa abiatu zenetik. Bende laurdena, ehunka, milaka, pertsonen oinarrizko eskubideak ukatuta eta zapalduta. Aurreko astean, gogoratuko duzuenez, Fernández Díaz ministroari etzun genion Espainiako parlamentuan. Sakabanak eta politikoarekin, presoak eta senideak hiltzen jarraitzeko asmo osoa dute. Gaur arte, 16 senide eta 26 euskal preso politiko hil ditu espetxe politika honek. Azken hirurak, Xavier Ángel eta Arkaitz, urtebeteko aldi honetan. Gaur, Martuteneko espetxetik mezu argia bidali nahi dugu. Ez dugu sufrimendu eta krudeltasun gehiagorik normaltasunaren baitan kokatzen utziko. Gaixo diren presoak etxeratu arte, ez dugu etxiko. Euskal preso politikoak Euskal Herrira ekarri lehen fase batean eta guztiak salbuespenik gabe kaleratu arte, ez dugu atxedenik hartuko. Eta hau ez da egun bateko errebindikazioa, ez da errebindikazio isolatua. Hau euskal gizartearen gehiengo zabalaren naia, besterik ez da. Eta ozen esan behar dugu gauzatzeko ordua da. Amaitu dira aspaldidanik aitzakiak. Gauzatzeko ordua iritsi da. Horren aldeko gure konpromisoa, argia eta premiazkoa berresten dugu gaurko ekitaldian. Euskal Herria Bildu Europan egotea oso albiste txarra izango da Espainiako botere gure nagusietan. Parot legea bertan bera susteko presio izugarria egin zuten Europa osoko kantzilerietan. Eta orduz geroztik ere, orain artekoak eta bi gehiago egin dute konponbide prozesua zapuzteko, blokeatzeko. Zehazkiago, bakearen etsaiek, PPek eta PSOek, bakoitzari berea, kosta la kosta estali nahi dituzte une honetan euskal gizartean oso bizirik sentitzen diren bi erreklamazio urgente. Presoen eskubide guztiak bermatzea eta sakabanaketaren amaiera. Eta euskal gizartearen esku dago erantzuna. Presoen aldeko dinamika zabalak biderkatuz eta bakearen etsaiei bizkarra emanez. Bestalde, euskal preso politikoen kolektiboa bake eta konponbide prozesuari begira aitzindari lana egiten ari da. Gaur eta egun, ekarpen iturri agortezina da. Entzun dezatela gaur Martutene espetxe ondoan argi eta garbi beren ziegetatik, bi estatuetako ziega guztietatik. Ez duzue bide hori bakarrik egingo. Era berean, Gasteiz eta Iruñeko gobernuek zein eragile politiko eta sozial guztiek salbuespenik gabe gatazkaren konponbidea eta ondorioak gainditzeko prozesua bermatu eta bultzatu behar dugu eta hori ere adierazi nahi dugu gaurkoan. Bukatzeko, Euskal Herria Bildutik norabide horretan esparru ezberdinetan elkarlana eta akordioa gauzatzeko gure konpromiso irmoa berretsi nahi diogu gizarteari. Bakea, normalizazioa eta demokrazia Euskal Herria ekartzeko gure esku dagoen guztia egiteko borondatea beste behin ere adieraziz. Euskal preso eta islari guztiak etxera.